Esperientzia oso aberatsa izan da guretzako, Elhuyar eta Simpleren laguntzakin Usurbil eta Oñatiko udalan artean eraman dugu proiektu hau, eta Usurbilen, betidanikan eoki izan du dugu, aspaldidanikan, alako eragileekin batera, hainbat eta hainbat, bai kultur zen kirol, dinamika oso aberatsa dakaula esan genezake, eta egiteko modua ere desberdina dela esan genezake, eragile askok parte hartzen dutelako, eta diru laguntzak emateaz gain, horiek ze eragin sozial, ze impactu sozial duten neurtzea garrantzitsua irutzen zitzaigun. Orduan, egin deguna da, nolabait, bi diru laguntza deialdi horiek, bai kiroletakoak zein kulturako diru laguntzearen impactu soziala neurtzeko metodologia bat garatu. Prozesu hori azpimarratzekoa da eragileekin batera egin daudela eta garrantzizkoa irutzen zaigu hori azpimarratzea, ez? Ze emaitzan ere eragina izaten duen kontu bat dela uste dugu. Beraiekin batera landu dira deialdiak, ze indikadore batzuk markatu dira eta horien arabera neurtu da dirulaguntza deialdi horren baitan egiten diren ekintzak zenolako eragin soziala duten. Batetik balio du eragin hori neurtzeko eta baita ere bizualizatzeko ze lan egiten den, ez? Ez da soilik 80.000 euro ematea edo ekiz diru ematea, baizik eta horiekin ze lortzen den. Eta horrek baita ere balio du helburuak behaiekin batera markatzeko, diru laguntza horien helburua zein izan behar duen, prozesu hori definitzen zoazen enean helburua ere definitzen da, eta nola ez, gero emaitz horrek ia helburuari erantzuten dion, edo akaso zenbait gauz ere atera dira zuzendu beharrekoak, edo moldatu beharrekoak, edo indartu beharrekoak, guzti hori erakusten du, ez? Gu oso pozik gaude, baita ere esan behar eragileek ere zenolako implikazioa izan duten zoriontzekoa dela, guk ulertzen dugulako ez denok egiten dugula eta horretikan eman diogu garrantzia proiektu honi, ez? Denok batera, ez bakarrik administrazioak ematen duen diru bat, baizik eta egiteko modu bati bizualizazio, helburu eta indikadore batzuk jartzea da.